Erromatar Hispania, Kristo aurreko 3. mendetik aurrera. Kartago eta Erroma, Iberiar penintsulagatik, Mediterraneoko bi potentziaren arteko gerra izan zen. Gerra Punikoa. Azkenean, erromatarrek Ia penintsulako lurralde osoa konkistatu zuten. Eta Hispania izendatu zuten. Iberiar penintsulan, zenbait mende zeramatzaten herriak aurkitu zituzten, iberiarrak, zeltak, eta zeltiberiarrak. Konkistaren ondoren, herri indigena horiek, erromatarren nagusitasuna onartzeaz gain. Erromatarren hizkuntza, legeak, erlioa eta ohiturak, bere egin zituzten. Erromanizazio izeneko prozesuan. Prozesu horren bidez, erromatarrek balio handiko arte, eta kultura ondare utzi zuten. Segoviako akueduktua. Meridako antzokia. Alkantarako zubia. Medinakeliko arkua. Lugoko harresia. Biteko tenplua. Lurraldea administratzeko eta zergak biltzeko, erromatarrek probintziak sortu zituzten. Probintzia bakoitzaren buruan, Erromak izendatutako gobernadore bat zegoen. Errepublika garaian, Hispania Ziterior eta Hispania Ulterior sortu ziren. Inperioaren garaian, 6 probintziatan banatu zen. Tarrakonensis, Betika, Lusitania, Gaiaekia, Kartaginensis eta Balearika.